2010 eta 2011 ikasturtea hastear dago eta Urnetako udalak ikastaro berriak eskainiko ditu urtero bezala. Honela, Sarobeko arte eszeniko guneak yoga, pilates, gimnasia hipopresiboa, wusu, batuka, funky eta gazte funky eta baleta aurrentzat aurtengo berrikuntza eskainiko ditu. Matrikulazioa irailaren 3an bukatu da ikasle hoientzat. Ikasle berriek bestetik hilaren 8tik 23 daukate izena emateko. Ikasturtea irailaren 4an hasiko da eta amaiera ekainaren 30ean izango da. Informazio gehiago 943008042an. Lekaio kulturetxeak bestetik eskulanak, zurtaila, olio gaineko pintura eta argazkilaritza digitala eskainiko ditu aurten helduentzat. Txikientzat berriz eskulanak eta manga komikiak. Matrikulazioari dagokionez, ikasle hoiek irailaren 7 arte daukate izena emateko. Ikasle berriek bestalde irailaren 8tik 17 arte. Ikasturtearen hasiera urriaren 13an izango da eta bukaera ekainaren 20an. 943008032an informazio gehiago eskatu daiteke. Udal kiroldegiaren kasuan bukatzeko tonifikazioa, aerobika mantentzeko gimnastika, 3. adinerako gimnastika eta fitness aholkularitza ikastorak eskainiko dira. Ikasle hoiek irailaren 10 arte izango dute matrikulatzeko, baita ikasle berriek ere. Ikasturtearen hasiera irailaren 13an izango da eta amaiera berriz ekainaren 11an. Informazio gehiagorako 943008328an edo kiroldegian bertan.